Estefani Euskal Herrian nago! Ni Kolonbian nago! Eta etortzen bazara? Venga, vale. Igerian! Azongi Euskal Herria, listo, Nafarroan hain zuzen. Bai. Zerkatuko dugu mundua? Venga, vale. Venga, guazen. Kolonbiatik, Estefani, Euskal Herrira, noiz etorri zinen? Pues etorri nintzen... Mila eta... Txoin, Zenbat urte zen ituen, horrela 6 errezago urte, egin 6 urte. 6 urterekin Bai. etorri zinen. Darama hemen 15 urte. 15 urte hemen, eta euskararekin kontaktua nola izan zen? Pues oso ona, zagatik nire gurasoak, badakiziten euskarak eta nire irakasleak oso onak izan ziren nirekin eta ikatzi egin zidaten gehiago. Baina euskaraz ikasi zenuen? Ez. Ikasi nuen gaztelaniaz, baina ere bai zegoen nire irakasle bat, deitzen zela Julia eta berak eman zidan, esaten zen, igual, inorez da ezekiela, pues ematen zian beste, igual ematen zian matematikaz edo gauza horiek euskaraz. Laguntza ematen zizun ikasketekin, baina euskaraz ematen zizun laguntza hori. Bai, eta ere bai, pues nire familiarekin, pues beraiekin hitz egiten. Familiari esker, eta Juliari esker, orduan. Biei esker euskarara hurbildu zinen, 6 urtekin. Eta jendeak, zu ikusterakoan, lehen hitza euskaraz egiten dizu? Ez, zergatik izaten du, bera kanpoko arra, edaki euskaraz. Eta gero nire hitz egiten dio beraia euskara eta esaten diot, hala, agur, horretzen zara. Eta orduan, pues, jendea egiten du, jode, badaki euskara. Eta geratzen da, ados bela. Ados belas. Eta, Estefani, jende horrekin, zuk nola baloratzen duzu, batzuk egonen dira, euskaraz ez dakitenak, eta bertakoak direnak. Bai. Nola baloratzen duzu zuko hori? Bertakoak izan eta euskaraz ez jakitea? Pues, nire ematen dit pena, zagatik jendea hemen izatea, eta ez dakit euskaraz eta edo ez dute nahi hitz egin, pues nire ematen dite pena zagatik igual hemengo hizkuntza da, ez? Eta orduan hemengo jendea badakigu eta hitz egin behar genuen, zagatik euskara egin aldugu haundia gehiago. Eta orduan pues horrela... Zuri erreztu dizu? Bertakoekin harremanak izateak eta euskara jakiteak? Bai, zergatik pues nire lagunak dira, joan dira ikastolara. Eta orduan pues berarekin hitz egiteko pues oso ondo eman iruditzen zait, ez? Eta bai lanak bilatzeko. Eman dit euskara. Zu familian euskaraz hitz egiten duzu, lagunekin euskaraz hitz egiten duzu, eta gainera lana egiteko ere, aukera bezala datorkizu. Bai. Eta nola, zer esan entzenioke orduan, kanpotik datorren horri, euskarara hurbiltzeko? Pues, nik esan nuen, ateak existeko, zergatik etortzen zara eta daukazu beldurra, zergatik jendea desaguna da, ez dakizu lekua, ez dakizu, ez ere, orduan, pues, irekintzen bazara, pues, jende desberdin ezagutzen duzu, eta hezkuntza ere bai. Eta bai izango nioen, egoteko beti zure zonaldeko jendearekin bakarrik. Bai, irekitzeko zergatik hemengo jendea, pues gehiago ematen dizu hizkuntza jakiteko. Zergatik ni bezala ez naiz egoten beti Kolonbiako jendearekin. Egoten naiz Kolonbiako jendearekin, hemengo jendearekin. Eta aurrera begira zer? Nola ikusten duzu? Pues ikusten dut euskara, pues nire bizitza, baina gehiago, orain baina gehiago. Zagatik, pues, nire nire mutilaguna eta bera euskaraz hitz egiten dut. Eta nahi dut ere bai nire semeak eta labak ikastola eramatea. Eta ere bai, pues, ni lan bat nahi dut euskararekin harremana izatea. Zuk euskaraz bizi nahi duzu, zure betiko egoera pertsonalean, baina baita lanean ere, euskaraz aritu nahi duzu. Bai, zergatik ez da hain komuna jende beltza bat edo kanpoko horra bat ikustea hitz egiten duen euskara. Eta orduan, pues ni nahi dut esan bezoi. Jode, ni naiz beltza bai, baina euskara badakit eta ez da... Azalaren koloreak ez duzu ikusirik. Bai, eta hori nahi dut. Indartxo ikusten zaitut, Estefani. Bueno, egin behar dut, bez? Eskertzen da holako jendea, Bueno. Baina ez da, bai ez da hain erraza. Zergatik zure azala eta gauza horiek, pues euskararekin edo
hausekin, pues, da bain... Suposatzen dut, bizitzaren beste alor batzutan ere zer esana izanen dula, baina hizkuntzan ere bai. Bai. Antzeman dezakedanez, ez da bakarrik zu euskaldundu zarela. Baizik eta zure ondorengoak ere euskaldundu nahi dituzu, euskaraz bizitzea nahi duzu. Bai. Zergatik hori ni daukat euskaraz nire naturaleza bat bezala, eta orduan nahi dut ere bai nire jendea ere bai pues jakitea eta ni bezala bizitzea euskaraz. Eta orduan pues hori nire ustez oso importantea da. Barrotik atatzen zaizu ze oso. Bai. Argi gusten da. Jo, Bai. Estefani, eskerrik asko. Plazer bat, zure Zuri. iritzia jakitea. Eta beste bat arte, bale? Vale, ikusiko gara. Venga, jo. Aio! Biziki maite dut Estefaniren alaitasuna eta indarra. Euskara ikasi, erabili eta ez hori bakarrik. Euskaraz bizitzeko hautua egin du bere buruarentzat eta bere ondorengoentzat. Aitortu beharra dizuet, baina ni unkitu egin nau. Historian zehar asko eta asko izan dira kanpora joan diren euskaldunak. Estatu Batuetara joandako artzainak emigrazioaren lekukoa ditugu. Ehunka dira munduan zehar barreiaturik dauden euskaletxeak eta bertan erroak bizirik mantentzeko ahaleginetan bizi dira bertako emigrante euskaldunak eta beraien belaunaldiak. Ezin ditugu ahaztu ere, gerraren ondorioz Euskal Herria utzi behar izan duten pertsonak. Eta baita, krisiaren garaian alde egin behar izan dutenak ere. Atzerrira joandako herria gara, eta atzerrira joandako herriak kanpotik etorritakoak ere jasotzen ditu. Denen burutan, etorkizun hobeago baten ametsa. Hori da mugitzen gaituen motorra. Beraien bizitza gurearekin konpartitzera datozen hauek, ze jarrera agertzen dute euskararen normalizazioaren prozesuaren aurrean. Bazuten euskararen berri etorri zirenean? Euskarara hurbiltzeak onurarik ekarri die? Lagundu aldiegu euskararen egoera ulertzen. Harrera egokirik egin diegu? Gai hauek eta beste batzuk aztertzen saiatuko gara gaurko saioan. Zatozte gurekin aniztasunera. Aiba, Mario, zer moduz? Ni handik etorriko zeinelakoan, hortik nahiago. bestaldetik. Bai. Oso, zurekin kontu batzu dauzkadala argitzeko edo, pixka batia laguntzen didazu, euskara, migrazioa, Nafarroa, horren inguruan, ze ezaugarri ditu migrazioak? Migrazioa aspaldi hasi zen, baina bereziki 20. mendean, 60. hamarkadatik aurrera, halako migrazio fluxu handi bat egon zen, estatutik, Espainiar estatutik. Horre 60. 80. hamarkada bitarte horretan, lana bat zegoen, beharrak zegoen, eta orduan jendea lanera etorri zen Espainiar estatutik. Ondoren, 21. mendearen hasieran, bereziki estatuz kanpoko migrazio beste fluxu berri bat eman da. Eta bakoitza dauka bere ezaugarriak, baina prozesuak egin batean osontzeko. Oroar migratzen duen pertsona beharrak ditu. Ez du migratzen nolabait esan dezagun gogo nahia duelako, baizik eta beharra duelako horretarako, ez? Migrazio bakoitza baditu ezaugarri komun batzu, eta gero ere aitortu behar da, hainbat kasuetan, bestelako ezaugarriak ere ematen dira, beziki migrazio egoeragatik. Zen ere, migrazio modu klandestino baten egiten den pertsonek, askoz egoera prekariagoa daukate besteek daukatena baino, ez? Prekaritate puntu bat ematen da beti hasieran, baina egoera horiek ere eragiten dute. Eta hizkuntzan nola egiten dute? Ez da gauza bera, immigrazioak esaten duen inpaktuan tutera batean edo leitza batean, ez? Orduan, Nafarroako egoera hain ezberdin ezenik ikuspuntu soziolinguistikotik eta hizkuntza politikara beraren ikuspuntutik ezin da orokortu eta orduan zonaldearen aberan inpaktu eta egoera desberdina ditu, ez? Jende hau etortzen denean, nola egiten zaia harrera? Lehenengo etortzen denean nork egiten dio harrera? Gero guztiaren berri eman ahal izateko, baina harrera horretan? Hor badaude, nolabait esan dezagun, bi harrera klase, bat formala eta beste bat informala. Informala hein handi batean da pisu gehien daukana, eta da azkenean bere herrikideak, bere lagunak, normalean jendea emigratzen denean, hein batean beste norbaiten eskutik etortzen da. Ez da buratzen, banoa ara,
Ez, jendea normalean baditu referentzia, baditu errekidea, lagunak, eta horiekin handi batean harrera informal hori ematen dute eta pisu handi dagate gainera beraiek ondoren jasoko dituzten inpresioetan eta baita erabakietan ere, ez? Eta formala? Formala gehiago lotuta dago nolabait administraziotik eta eragile sozialen eskutik eman daiteken harrerarekin, ez? Hor sartzen da batetik administrazioaren nolabait ibilbide ofiziala, horre paperak egiteko eta bestelako informazioak ere ematen dizkioten administrazioetatik. Eta gero, eragile sozialek ere, handi batean betetzen dute harrera eragile rol hori, ez? Kaso batzutan gainera eragile batzu sortu dira propio horretarako edo bere funtzioa egokitu dute horretan, sindikatuek ere handi batean egiten duten harrera eragile rol hori, eta beste kaso batzutan harrera eragile rol hori ere ematen da migratzaileen elkarteen eskutik ere. Baina, aipatu dizkidazun harrera eredu guzti horietan, norbaitek azaltzen die hemen badaila beste gure hizkuntza den euskara eta honen normalizazioaren alde zer egiten denaren berri, norbaitek ematen dio guzti horren berri? Oro har, nik esan nuke hor hutsune handi badago. Badago zentzu horretan, nik uste batetik administrazioen aldetik, tokian tokiko administrazio lokala, herri batzuetako administrazioan agian badago horrekiko ikuspegi eta kontzientzia gehiago, baina oro har, esan dezagun politika makroan ez dago horren inguruko berez irizpiderik. Hartzen badugu esaterako Nafarroan gaur egun indarrean dagoen elkarbizitza plana lotuta dagoela migrazioaren eta integrazioaren ikuspegikin, hor berez euskara ez da aipatzen. Bestetik, azkenengo hizkuntza politikaren azkenengo plan estrategikoan, euskararen ikuspuntu egin dagoena, hor bai jasotzen dira, hainbat neurri migratzaileekin lotuak, baina berez harreraena nahiko hankamoz gelditzen da oro har. Harreran hutsune handiak daudela esan digu Mariok. Etorkinak behar handiak dakartza. Gizarte berrira egokitu behar du, lana bilatu behar du, eta askotan paperak behar izaten ditu beren egoera legeztatzeko. Behar handi hauen artean euskarak orain arte ez du lekurik aurkitu. Ikuspuntu pragmatikoa dute, eta egoera soziolinguistikoak determinatzen du euskarak ze presentzia izanen duen beren kezken artean. Harreragileen artean euskalgintza dago. Nola jokatu du euskalgintzak errealitate honen aurrean? Erreztu ote diegu euskarara hurbiltzea. Zeintzu dira abian dituzten proiektuak helburu honekin? Hori jakinen dugu. Inara! Kaixo! Banator! Kaixo, zen moduz? Ongitazu! Ondo? Listo? Bai. Denbora asko nire zai? Ez, gutxi naiz. A ber, Ainara, topagunea eta anistasuna. Zer hitz dauka topaguneak anistasunaren inguruan? Gu beti esaten dugu ez anistasuna egitate bat dela, ez? Bada errealitate bat, gure herri hontan, ez? Jendea etorritzen bere garaian 60ko hamarkadan, eta gero jarraituzu naiegatzen, beste tokietatik ere, eta orduan errealitate bat da, ez? Bada zerbait baduguna, bai kultura anistasuna eta bai hizkuntza anistasuna ere, ez? Gure kaleetan dago anistasuna, orduan egitate bat. Bai, eta proiekturik lantzen ari zarete momentu honetan topagunetik edo? Bai, hainbat proiektu ezberdin ditugu, esparru ezberdinetan edo eragiten dutenak, ez? Igual garrantzitsuena edo, ez, hasieran anistasuna lantzen hasi ginenean, proiektu horrekin hasi ginen, Auzoko izenekoa. Auzoko? Hori da. Sortu zen topagunea eta UEMaren artean. Elkarlanean egindako. Hori da, elkarlanean. Eta, bazegoen kezka batez harreraren inguruan, ez? Nola, batez ere udalerri euskaldunetara, ailegatzen zen jende horri, ze motatako harrera egiten zitzaien eta ze informazioa ematen zen, ez? Euskararen ingurukoa eta bar. Eta orduan, horri erantzuteko proiektu piloto bat jarraitzen martxan, Auzoko izenekoa, eta horrekin oraindik jarraitzen dugu hainbat herritan. Eta proiektua da pixka bat laguntaldeak egitea, ez? Euskarara gerturatu nahi diren horiekin, ez? Euskaratik urrun bizi diren horiekin, izan daiteke etorri berriak direlako, edo izan daiteke bere garaian etorritako jendea eta zela gerturatu bere momentuan, eta horiekin eta bide horretan lagundu nahi dutenekin laguntaldeak sortzen dira, dinamizatzaile batekin,
Eta orduan bada pixka bat, euskararekin, Ez da bakarrik hizkuntzarekiko, baizik eta hizkuntza horretan bizi garen nokin bai. Hori da. Eta batez ere harremanei garrantzia emanez, ez? Modu ludiko batean lantzen da euskararena, gerturapen hori emateko, ez da alfabetizazio egitasmo bat, baizik eta gerturapen hori emateko. Eta gero, egiten dira hainbat ekintza kalean, ez, pixkat herriarekin harreman horiek jorratzeko, ez? Euskaldugunetara doaz, baden korrikan parte hartuz, edo herriko jaietan eta bar, eta orduan talde hori holako ekintza osagarrietan ere parte hartzen du. Eta lehen esan diazu, proiektu ezberdina dituzuela, eta hau da horrekin hasi zinetena? Hori da. Baina badituzuela beste batzuk? Bai, auzokotik tiraka, pixka bat, auzokon badaude hori bi profil, ez? Euskaratik urrun daudenak auzokideak deitzen ditugu, eta euskaratik hurbil dauden auzotarrak dira eta urrun daudenak auzokideak. Azkenean herritarra guztiak, ez berdinak. Eta orduan auzokideak, hainbat herrialdetakoak ziren eta hainbat hizkuntza dakarzkitan. Orduan, horiek hasi ziren hiztegitxo batzuk egiten, euskaratik beraien hizkuntzara, modu bolondresean, eta hori joan zen dimentsioa hartzen, egin genitu nola publikatu olako hiztegitxo txikiak dira, sumean. Baina oinarrizko hiztegiak balira bezala. Eta gero hori webgune batetara igo genitun, eta izkimzki zenekoa, eta hor duzun aukera da, eta berezien egiten duena da zuk egin aldituzula nahi dituzun hizkuntza, ez? Nahi duzun hizkuntza bateratu, ez? Hartzen duzu, ez dakit, Wolof izan daiteke, euskararekin edo Wolof ketxuarekin, ez? Eta orduan egin dira hiztegi batzuk ez daudela mundu mailan hizkuntza gutxituekin ere egin daitezke kombinazio horiek, ez? Esaten didazunagatik, euskalgintzak egin du nahikoa, autokritika bat egin beharko luke? Beti, gauzako betzeko beti daude, ez? Nik esango nuke, igual, pixkat erreakzioa edo, pixkat berandu etorritzela, hori pertsona da, baina pixkat igual berandu, ez? Azkenean 60ko hamarkadan ezen apenas ezer egin gai horrekin, eta ez bigarren migrazio mugimendu honekin, gehiago internazionala edo zena, nik uste dut pixkat erreakzioa berandu etorri zela, eta gero hasi ginen hori igual egitasmo solteak eta txikiak egiten, eta igual hori hausnarketa sakonago baten falta edo, gehiago beharko zela, ez? Gehiago hori pixkat elkartu eta guztion artean partekatu, ze ikuspegiarekin, ze helburua jorratzeko eta... Ainara, ez ditzu denbora gehiago kenduko, eskerrik asko azalpen guzti horiengatik. Eskerrik asko zuei. Eta beste egunen batean ere etorriko netzaizu, Oso ondo da, hemen zain egongo izango neuzu. Dagoeneko ideia interesgarri asko jaso ditugu, eta oso zentzuzkoak. Migrazio politika eta hizkuntza politika uztartzea. Harrera lana hobetzea, eta harrera hori erantzunkizun konpartituaren ideiari atxikirik auzolan gisaran antolatzea. D eredua orokortzea, horrela, etorkinen belaunaldi berriak euskalduntzen bidean jarriko ditugu hasiera-hasieratik. Sakanako mankomunitateko euskara teknikari den Kastillorekin egin genuen hitzordua, arnasguneen inguruan hitz egiteko. Eta gai honen inguruan ere hausnarketa egin zuen. Entzun. Etorkinak toki ezberdinetakoa dira. Sakanan ez da bermatzen D eredua eskualde osoan, badaude bi gune A eredua eskaintzen dutenak, Iruntzun eta Altsasun, eta gero B eredua Altsasun ere bai. Hor, askotan Latinoamerikatik datorren etorkin batek baloratzen du hizkuntza eredua baino gehiago izate erlijiosoa ikastetxe batean. Hori adibidez, izate ezaugarri ikastetxe baten ezaugarri erlijiosoa B eredua adibidez. Jesusen bihotza ikastetxe Altsasun dago. Hori Latinoamerikatik datorren baten dako oso importantea da, berriz Marokotik baldin bazatoz, ez duzu ikastetxe hori hautatuko hain zuzen horregatik. Dena den, askotan esaten da, eske A ereduan etorkinak daude. Ez da egia hori? Ez da egia osoa, ez da gindola esan, denbora asko beharko genuke, baino Irurtzungo A ereduan dauden guztiak ez dira etorkinak. Inondik ere,
edo uarte harakilen egon direnak berriki arte, edo... Eta D ereduan daudenak asko ere etorkina dira. Hori da, zei dute... Bi aldeak dauzkagu. Bai, baino egia da, guk daukagula A eredu estrukturala, sakanan, eta ez dago modurik hori desagerrarazteko. Eskatu behar dizudan azkeneko, aditu bezala azkeneko mesedea, zure eskutan balego, Mario, eta jarriko gara nahi baduzu, zure eskutan balego, zen neurri hartuko zenuke, pixka bat euskarara hurbiltzeko, normalizazio honetan ere parte izateko, gurekin bat, zer egin zenuke? Nire ustez, beharko izateke migrazio inguruan egiten den politikak, elkarbizitza, integrazio politika nahi duzun moduan deitu, eta hizkuntza politikak uztartzea. Hori ezinbestekoa da, zenbestean bakoitza jaten da bere zeatik, eta benetan ez dugu eragiten. Elkarlana. Azken finean, bi politika hauek nire ustez zerkakoa dira, eta biak ikuspegi hortatik landu behar dira. Gero, hori ja, hor jaso beharko lirateke neurri asko bai harreri dagokionez, pertsonai beharreko informazioa emateko gure egoeraren inguruan, euskararen inguruan, eta pertsona horiek ere, azken finean ere, gu ere jakin behar dugu berein egoera zein den, zen azken finean bereik ere berein hizkuntzak ekartzen dituzte, berein errealitate kulturala propio ekartzen dute, ez? Askotan hori desfase bat dagoelako. Eta hor daukagun hutsune handienetako bat, azken finean ere ezinbesteko litzateke bereen seme-alabak euskara ikastea, lehenengo fase horretan, baina daukagun hutsune azken finean gure hizkuntza politikan daukagula horrekin justu arazo bat. Zen ere D ereduen aldeko politika edatzen ez denean, horre eredu ezberdinak egonik, librea da hautatzea, eta kasu honetan konplexua da. Hala ere horrek ez du esan nahi, ez dugula hein handi batean ez dugula saiatu behar eragiten eta aholkua ematen pertsona horientzat D eredua ere interesgarria dela eta bereentzat ere segurazki onura ekarriko dizkiela. Eta gero tokian tokiko eta bereziki ingurune soziolinguistiko zehaz batzuetan, bereziki zonalde euskaldunean eta mistoko toki batzuetan ere, hor nik uste oso beharrezkoa dela da erantzukizun konpartitu izatea administrazioa eta eragile sozial eta baita pertsonaen artean, ez? Eta hor nik uste oso esperientzia polita daudela hainbat tokietan harrera lana egin dela modu, ez dakit, auzolan moduan egin dela hainbat herrietan, eta hor, azken finean, zuk sartzen dituzu elementu guztiak eta besteak beste sartzen duzu hizkuntza, kultura eta bar, ez? Orduan nik uste erantzunkizun konpartituaren ideia ere oso importantea dela, ez? Oso ongi. Lau ideia nagusi, horiekin hartuko dugu bidea. Bai, nik uste gainera importantea dela azpimarratzea azken finean gu gutxitako hizkuntza edo komunitate etnokulturala gara eta horrek ekartzen digu plus bat migrazioa kudeatzeko orduan, ez? Hain zuzen ere, estatuen logikatik egiten diren politika askotan ez dute balio gurean aplikatzeko. Eta nire ustez oso elementu importantea da kontutzen izatea berein hizkuntza, horietako batzuk ere gainera gutxitutako komunitate etnokulturaletik ere etortzen dira gurera. Gure arazo antzeko batzuekin datozenak direla alegia. Bai, beraiek hitz egiten duten hizkuntza, beraien herrialdetan ere gutxitutako hizkuntza da. Eta hemen esatako daukagun komunitateik handiena ekuatoriarena, horietako asko gehienak kitsua dira. Espreski Nafarroan dauden gehienak dira kitsuera hitz egiten dutenak. Eta beraiek hemen sekulanoko lana egiten duten bereien hizkuntzari atxikitzea. Baina falta dena da lotzea bereien hizkuntza eta bereien kulturarekiko nolabait gu egiten aldugun ekarpena eta lana eta bereiena babesteko eta zaintzeko. Nolabait bueltan, bereiek ere gurekiko kontzientzia eta atxikimendu ere hartzeko. Aditu guztiak bat datoz esaterakoan, egoera soziolinguistikoa euskararen aldekoa denean, etorkinak errezago hurbiltzen direla euskarara. Horrek azpimarratzen du arnasguneen garrantzia euskararen normalizazio prozesuan. Izan ere, bertakoei ez ezik, kanpotarrei ere eragiten dielako era positiboan. Errealitate hau arnasguneetan nola kudeatzen den jakiteko, Bortziritera joanen naiz. Urko euskara teknikaria da bertan, eta guzti hau komentatuko diot. Urko,
Urko zu bortziritan ari zara lanean, eta zuk badakizu ongi aski nolakoa den etortzen den jende hori ze ezaugarri ditu. Bada, multzo handi bat, atzarretik onera bizitza etorri dena azkeneko, jo dezagun, azkeneko hamarkada honetan. Eta horien artean ere, jatorriak askotarikoak, profilak normalian gazte jendea da beuden bizimodua hobetzera eta atzerrira bizitzera joateko erabakia hartzen duena. Batzuek etorri dire bertako jendearekin harremanetan edo bikotetuta, beste batzuk hemen bazutelako aldez aurretikan euren herrialdetikan norbait ere, eta honora etorriak, eta jatorri aldetikan badire, ez esango nuke, Hego Amerikarrak, badire Europa ekialdetik etorriak, badire Frantziatik, Espainiatik, Kataluniatik, bada aniztasun handia eta onera lanera etorri direnak, zerbitzuetara, merkataritzara, zaintza lanetan, hainbat eta hainbat arlotan. Eta atzerrikoekin? Atzerrikoekin azken batean ez dago harrera plan integral edo badire harreragile sale bat edo badire harrera eragile ezberdinak, ezta? Noski, askotan etortzen dire lehenagotikan ezagutzen dutelako jendea euren herrialdeko jendea ez nahitxekena edo, eta onera etorri dena, instalatzera, onera bizitza etorri dena, eta horiek izaten dire lehendabiziko harreragileak. Baina badire beste eragile batzuk ere, gizarte zerbitzuak hor dire, ikastetxeak, izan daitezke, elizak ere batzutan kunplitzen du funtzio hori, hau da, badire hainbat eragile, hainbat, eta gu ere, bagara hor, edo behintzat gure burua euskara zerbitzu bezala, edo kokatzen dugu, harreragile bezala, badugu bokazio hori, eskaini izan ditugu oinarrizko informazio batzuk, persona horiei ezagutzara emateko ongi etorria emateaz bat, ezagutzara emateko euskararen herrira etorri direla, euskararen bertako hizkuntza, gero zein diren eskura dituzten baliabideak, zergatik denen garrantzitsua euskara jakitea, eta bar. Lasaitasuna ematen du udalak eta teknikariak gaiaren gainean daudela jakiteak. Izan ere, harrera egokia egiteko bitartekoak jarri dituzte. Eta euskarara hurbiltzea errazteko, hainbat proiektu eta lan jarduera abian jarri dituzte. 60. hamarkadan Euskal Herrira milaka etorkin etorri zen, eta orduan ez zegoen egitura egokirik. Hartara, euskarara hurbiltzea zailagoa zen. Arnasgunetan egoera egoki kudeatuz gero, pertsonen etorria elitzateke arrisku bat bezala hartu behar. Horren adibide dira Emperatriz eta Orlando. Lesakara bizitzera etorri diren kolonbiarrak dira. Hauek dagoeneko hasi dira euskara ikasten, eta beraien milobak euskarazko ikaskuntzan daude. Hala ere, ezin ditugu ahaztu, bai harreran eta bai ikas prozesuan izan dituzten zailtasunak. Orlando, me dice Emperatriz que venís de Francia, colombianos, pero habéis vivido en Francia también. Conocíais también, me imagino que aparte del castellano, más idiomas. Pues realmente yo no, o sea, yo pues no he sido tan bueno en la parte de idiomas, pero mi señora sí le ha gustado, es inquieta en ese sentido, ¿sí? Entonces allá, inclusive en Colombia, ella estudiaba en inglés y toda cuestión. ¿Allá en Colombia? En Colombia. O sea, el inglés también lo tenías, ¿y en Francia? Sí. Y en Francia, entonces ella inclusive hasta tuvo cursos ahí, estuvo haciendo algunas horas de curso para aprender el francés. Muy bien, pero luego venís a Lesaca. Entonces, ¿y en Lesaca vosotros sabíais que existía el euskera? Yo estaba confiado en que, bueno, en español pues magnífico porque llegamos sin ningún inconveniente de comunicación. Ya. Y resulta que me encontré contra una pared que decía Lesaca euskera. Entonces lógico, afortunadamente pues hemos tenido pues unas personas que viven cerca de la casa que pues nos han guiado y nos han dicho, mire,
esto pueden hacer, esto no pueden hacer. O sea, que el recibimiento, digamos, esa acogida, fueron por parte de esos vecinos Sí. y os un poco Sí, os ponen cuál es la situación la actual. dueña anterior de casa nos la presentó y todo, es una señora muy amable, y entonces nos puso al servicio nuestro de que no nos preocupáramos por el idioma, que ella lo había aprendido en la casa, pero que lo ha aprendido y que poco a poco lo iríamos entendiendo y hablando, pero entonces... ¿Y cómo fueron esos primeros meses aquí? Bien, bien. En cuanto a, me refiero en cuanto, claro, aquí hay un idioma que la mayoría de la gente lo usa en su día a día. Pues sí, pues nosotros desde el comienzo, hace un año estábamos haciendo la obra de la casa porque pues la adecuamos a nuestras necesidades, y bien, en los almacenes, en cualquier parte la gente habla castellano. Nosotros no teníamos ni idea de euskera. Los niños empezaron a estudiar en Iraín, el colegio, ellos entraron común y corriente en septiembre, y ya nos dimos cuenta como de la necesidad de ver el idioma. Nos enteramos en la Euskaltegui que estaban en matrículas y nos vinculamos de una vez, no lo pensamos dos veces, porque pues yo le decía a mi hijo, cuando empiecen a hablar en euskera y que nosotros no les entendamos nada, entonces... O sea, que los nietos os llevaron un poco... Sí, no, y es que inclusive aún, ahora ellos, entre ellos dos, pues se comunican ciertas... A veces juegan en euskera. Y le dejan a uno, pues... Y ahí veis la necesidad de que yo también tengo que... Claro, y a veces juegan en euskera porque ¿qué pasa? Ellos están en el colegio desde las 9 hasta las 4, entonces a las 5 están en la casa de nosotros jugando y pues les sale lo que han tenido del día. Claro, cantan en euskera, juegan en euskera... Exactamente. Es que inclusive que los cumpleaños, que los cumpleaños, entonces ellos empezaron con euskera y nosotros, claro. Bueno, ahora toca en francés español. y en castellano. Sí, realmente. Nosotros cantamos 3 veces los cumpleaños, porque los niños cantan en euskera, la mamá de los niños en francés y nosotros en castellano. Ahora, mi hijo sí habla el francés bien, muy bien, y ya han tenido, digamos, han hecho un acuerdo de que hable más en francés con los niños, porque el castellano lo aprenden con nosotros. Y bueno, pues ya ellos le hablan en francés a los niños para que no se les vaya a olvidar. Finalmente hemos analizado y decimos, bueno, van a tener 3 lenguas maternas porque tienen el francés y el castellano desde bebés, desde recién nacidos. Y ahora el euskera, pues como son tan pequeños, ya los aprendieron. Los informes de los profesores es que los niños se vincularon muy bien. Al comienzo tuvieron sus dificultades, pero incluso le han dicho a nuestro hijo que los niños hablan el euskera incluso un poco mejor que los nativos, porque de pronto tienen la facilidad de hablar ya 2 idiomas y pues el tercero lo cogieron muy fácil. Habéis comentado que en cuanto supisteis del Euskaltegui, que no lo dudasteis y que os matriculasteis. Sí, realmente. ¿Cómo está siendo esa experiencia? Pues a ver, primero por salud. ¿Por salud? Mental. Ah, mental. Y segundo, pues sí, por lo menos con saber algo, por conocer algo, pues uno no pierde nada. Y bueno, pues no hacemos nada en el día, pues utilicemos el tiempo en algo. Y más si es de pronto algo que nos va a servir para comunicarnos con los nietos y con los vecinos y toda la cuestión. Pero eso lo hicimos. Así fue que dijimos, no, vamos y nos inscribimos. Me imagino que habrá aventuras 1000. Sí, ¿no? claro. ¿Tenéis alguna? Pues a ver, el grupo que hicimos acá, que era los martes y los viernes, de 9 a 11. Entonces vienen 2 chicas de Chalar, vienen 2 personas de Vera, venía de Lesaca, y hay 2 compañeros que son, uno de Lesaca y otra de Vera. Son 3 de Vera, que son catalanes de Barcelona. Sí. Ellos vinieron también a vincularse a Lesaca, uno a Lesaca y la otra compañera en Vera. Y pues les interesaba muchísimo aprender el euskera también. Entonces es un grupo, hay una niña cubana, una señora cubana, y pues todos vinculándonos con nuestras vivencias, nos ponen las tareas, las Etxeracolanak. Etxeracolanak, muy bien.
Y pues ahí tratamos de ir aprendiendo. Ahí el caso de que por lo menos el hijo nuestro también nos matriculamos los tres. Orlando, ¿algo más quieres apuntar? No, que realmente, pues por parte de aquí, cuando nosotros vinimos acá al ayuntamiento a hacer el empadronamiento, pues realmente nunca nos dijeron nada al respecto. De que había 2 idiomas o que Cuando vinisteis al ayuntamiento nadie os dijo que aquí había una segunda lengua que se... Exactamente. Nosotros vinimos y, sí, listo, nos empadronamos, pero hasta ahí llegó. Pero no hubo, digamos, un acompañamiento de decir, mira, los recibos de los servicios te van a llegar así o las personas aquí van a escuchar algo raro que es el idioma de acá. Un poco de información, ¿no? ¿De qué vienes? A lo que o por es ejemplo, la casa un poquito de vinculación del ayuntamiento con la euskaltegi. Sí, porque realmente no, eso es como muy... Son independientes. Entonces, pues yo sé que todo es cuestión de la persona, si quiere, informarse, si puede, pero facilitarle como más a las personas el hecho de asistir a un curso, a una charla. Por lo menos nosotros asistimos a charlas, pero en el colegio de los niños. En el colegio de los niños, las profesoras muchas veces tienen que dar la charla 2 veces. Una en castellano y otra en euskera. Entonces, como que irnos obligando a que no, que aquí es el euskera y toca es que haya un poquito más de euskera. inmersión. Un poquito más de inmersión. Oso ongi bikote, eskerrik asko. Mil esker. No, mil esker es mil gracias. No me Zorrengatik, ¿puede ser? Puede ser. Harreran hutsuneak ditugula argi utzi dute gure lagun kolonbiarrek. Errolda egiterakoan inork ez zien argibiderik eman euskararen inguruan, ez da ikasteko aukeraz ere. Beraz, badugu zer hobetu. Ikasterako orduan ere, erreztasunak eskatzen dituzte. Erreztasuna duena Ricardo Sardiniarra. Urte bakarra euskara ikasten eta dagoeneko poliki ari da. Sardinian hizkuntza gutxiagotua dute. Gurera etortzen diren etorkin askoren kasua da hori. Kitsua ekuatoriarrentzat edo Amazik bere-bereentzat. Ikusi dezagun zer nolako esperientzia den sardiniar batentzat euskara ikastea. Ritxi, noiz etorri zinen eta zer dela eta etorri zinen onera? Etorri nintzen 2015an. 2015? Bai. Eta etorri nintzen gustatzen zaidalako, ez dakit. Ezagutzen zenuen ja berez... Bai, ja egon nintzen Iruñan, igual 3 aldiz. Eta 2015an karrera bukatu nuen eta hemen etorri nintzen. Bazenekien hemen ere euskaraz hitz egiten zela? Bai. Eske, pertsona batzuk ezagutu nuen etorri baino lehen. Orduan, Bartzelonan eta Paduan. Nik ikasi nuen Paduan. Eta euskaldunak ezagutu... Bertan ezagutu zenituen euskaldunak? Bai, eta orduan euskaraz eta hori. Eta onera etorri zinenean, zer dela eta hartzen duzu euskara ikastearen erabakia? Nik hizkuntzak ikasi nituen, hizkuntzaz gustatzen zaizkit. Eta nik ere bai, guk ni Sardiniakoa naiz eta gure hizkuntza minoritario daukagu. Eta orduan hizkuntzak minoritarioak gustatzen zaizkit. Eta euskara ere bai. Zuri euskara ikasteak zer eman dizu? Ez dakit, esperientzia oso polita da. Ni, AEK-en ikasten dut, eta ez dakit, ez da bakarrik hizkuntzak ikasi. Eta ere bai da, ez dakit, kultura, ikasi, musika, ez dakit dena. Osea, ez dela bakarrik hizkuntza, horrek zabaldu dizu... Bai, mundu bat, euskararen mundua. Euskararen mundua zabaldu dizu hizkuntza ikastea. Zure esperientzia ikusita, eta zu daukazuenagatik. Ze aholku emanen zenioke kanpotik datorren horri, hemen gelditzeko asmotan datorren horri, euskarara hurbiltzeko? Saiatu behar dute. Azkenean, nik uste dut hemen euskara Nafarroako hizkuntza da. Orduan,
nik pensatu dut, euskara, hemen bizi nahi duzu, pues euskara ikasi behar duzu. Zuri harreman sarea zabaldu egin dizu euskarak. Bai. Erabat. Eta euskaraz aritzen zara? Euskaraz? Aritzen zara zure lagunekin? Bai. Beraiek saiatzen dira gehiago? Edo laguntzen dizute? Eske, hasi nintzen erremana hori erderaz. Orduan, euskaraz zaila da aldatzeko. Ja. Baina, saiatzen ari gara. Bueno, poliki. Oso ongi. Eta... Ni iaz hasi nintzen, euskaraz ikastea hasi nintzen iaz, orduan. Karo, 2015an etorrita, denbora asko ez duzu izan ere? Bai, hori, orduan, pues... Oso ongi. Bai. Eta aurrera begira? Aurrera? Zer asmo dituzu, jarraitzeko? Bai. Eta zure egunerokoan euskaraz bizi nahiko zenuke? Hemen? Errepikatu bezala? Euskaraz bizi nahiko zenuke? Ez bakarrik euskaraz ikasi, eta euskaraz lan egin edo... Euskaraz bizi nahi nuke. Baina momentu ez ezin da. Bai, badaiteke. Ritxi, aipatu duzu, zure jaioterrian, Sardinian ere, hizkuntza minorizatua dagoela. Zein da hango egoera? Euskararekin parekatu dezakegu? Ez, guk ez dugu, ez aldugu sardoa ikasi. Osea, zuen hezkuntza sisteman ez dago sardinieraz ikasteko aukerarik? Egiten ari dira, pertsona batzuk, egina da, como batua hemen. Bai? Baina eskoletan ez dugu proiektu. Ez dago deus ere. Ez, momentuz ez. Eta mantentzeko, hizkuntza hori mantentzeko, badaude beste era batzuk jendeari erakusteko edo bakarrik transmisio? Bai, bakarrik transmisioa. Nik badakit nire hitzak hitz egiten duelako. Ez dago beste erarik, ni bertara joanen banitz eta sardiniera ikasi nahiko banu? Imposible da. Famili batean sartzea besterik ez dut? Bai, familia batean eta familia gutxi. Gutxi hitz egiten dute dagoeneko. Bai, orduan. Egin behar dugu ariketa txiki bat, mesede bat eskatuko dizut, bai, Ritxi? Prest zaude? Bai. Esaldi txiki bat esanen diogu ikusleari, aholku bat emanen diogu, bai? Nik esanen diet animatu behar ditugu hizkuntza txikiak ikastera, bai? Nik euskaraz. Bai. Animatzen zaituztegu hizkuntza txikiak ikastera. Eta zuk? Si tu fai de ti una lingua minoritaria, fai de tila. Hoixe. Tira, iritsi gara bukaerara, eta ideiak bildu eta aurrera egiteko dauzkagun aukera komentatzeko unea iritsi da. Argi dago, harrera desente hobetu behar dugula. Harreran parte hartzen duten eragileek informazio egokia eman behar dute gure hizkuntza eta kulturaren berri izan dezaten hasieratik. Euskaltegietan ere, euskara ikasi ahal izateko erreztasunak eman behar dira. Erreztasun ekonomikoak eta ordutegiei dagozkienak batez ere. Hizkuntza politika eta migrazio politika erlazionatu behar dira. Biak zeharkakoak dira eta ondorioz askotan topo egiten dute. Euskarazko murgiltze eredua orokortzeak ikaragarri erraztuko luke etorkinen integrazioak, euskararen normalizazioaren prozesuaren eragile aktibo bihurtuz. Izan ere, belaunaldi berriak osorik euskaldunak izatea da elkarbizitzarako bermerik sendoena. Eta ez bakarrik etorkinei begira, gizarte osoari begira baizik. Elkarrekin egin beharra dugu bidea, euskararen normalizazioa elkarrekin egin beharra dugu. Etorkinak eta bertakoak helburu berarekin etorkizun hobeago bat. Beraz, egin dezagun bidea.